Bai, ez que Marius, berrizen eta joan karneko, konduzitzeko karneta bai, gure txindoiten joan, bai, ezagiten, etorrike, iguele, Gastizera juteko eskubide ikestekan, eta gatuko natorritzen, gatu, gure amak oso ondo dute joan beraz. Eta bai, hoxe, egun baten, zauzkuian, goiko komedorien, batzar bat egilik. Etorri joan, Roberto Lertxundi, beste bat, Eiberko ez no horatzen zelan duken izena. Baina hon nioke amendi dai. Eta hasi zuazen, eta ez egun bat betorri zuazen, da orduntzik izoian, PCQek eta Euskadiko Eskerrak alkarrik. Gero, egun baten aeropuertuen Bruselas antoponitzen Juan Mario Andresaz. Eta eza hostan, se van a ir al PSOE, pues yo salgo. Da, bizin ez joan. Da, hola, detaile asko goto. Ni mina asko emoztean, mina asko iztean. Osea, inbeste, inbeste. Eta gero zoen akabetako, European horien akabetako hori izto, fundamentu, Diseño bixeteko. Baina, klaro, urtiik aurrera, gauzak nahikoen de. Dirue hor dizikutatu zoien, bata ez da izan, da besti parlamentuen, da besti handik alien, eta superviventzia. Ze